Karaizo artistak nola zoazte igarkizunekin? Bada, ona dator 22. Animalia bat da. Hasiko zara pentsatzen? Beraz, hankak luzeak, moko luzeak, bere etxea, kanpandorrea, zein da? Nahi baduzu pausatu bideoa, txatzeko animalia bat da. Hankak luzeak, moko luzea, bere etxea, kanpandorrea, zein da? Zikoina, asmatu duzue? Oso ondo, egiratu hortxe hobetu ikustu, ezta? Ea ba, ez baduzue asmatu lasai, hurrengoan bai, beste bat arte.